egunon. Egunon. Bueno, zu zara konservazioan da zahar berrizian graduduna Leioako Unibertsitatetik. Eta hemen txezare, Agerri buruan, induzketetan parte hartzen voluntario modura, ezta? Hori da, suerte haukin eban, eta, bueno, zuzekin kontaktuan jarren nintzen. Eta, bueno, hemen txezare. Hemen txezare, gara du bai, ona zuen bisitatzera, eta ikusi du, zela aurkikuntza indozuen. Hori da, bai. Azur pusketa bat, beraz, zehose, basa bizi. Pusketa gehiz egin. Bai. Hemengo aldian, da bilina hortik zidarroa bai, lurrak entzen, baina hemengo aldian aurkitzu du, sobretu du. Bai. Hori eta zer handik azatik jabe bai, hor kanpuan bai jabe, enazta sitio, berda, enazte... Izan be, bueno, tumulu bada, kamaria dauka barruan, eta, ba, bueno, hildakoak bertan lagatzen zituzten, ez da, horako lekuetan, hori arbasuek. Bai, bueno, zorri jarri dira, bueno, dare, ez urrak pizkat banatuta, gauzia da, haber, bekolo zaukentzian, eta honen mugitzean be bai, hemen zoz aurkitzen dugun, Hortetxika batekin beba ez, atzo orkitu gini zen hemen, ezur kopuru batzuk. Eta hori, ba, lehen zen dut dutena, azile gara beti kopuru bat. Baina kasu honetan, beti bia dau emetik oitxik, bera. Karo lurrak entzen dazkuan, beti goiko aldiak gehiak beltsu biara garrantzuta. Gero beko gauza guztiak ez kontaminatzeko. Eta gero, hori da nahia garritxu daukitza, barrura sartzen da. Kasu honetan lagatzen du laurden bat, moduan hor zapaltzeko bestarri guztiak ez nuen izago, zelare pixka oso moduan nahia behar. Bai. Eta, bueno, ze modu zure esperientzia lehengo alditza duzu esatu zena. Bai, ba, gustora, gustora, irukuruzetan aurkitu mundu zen izile esatizia. Ah, bale. Lasuntar prantzipia dut, no? Eta, bueno, da ben, jesu joan pizkat porzeinio sortzen, a ber, aurkitu duten berrizua, baina ez da sorteri. Osa, zu izan zinean aurkitu zen duen ordua. Lehenengo bizatizia bai, eh? A ber, a ber. Eta zure ikuspuntutik, ez jakin ondako, hemen mendi gainean, hemen dikasi eta ia karakatera jo daukune aberaztasuna, azpimarratzeko grupua da, oso, guzti. Ez du baloratzen, nikua. Jendeak ez dago ezagutzen, eta ez baldin badago ezagutzen, ez dago balora. Eta ber, baina gauza asko dare, asko garrantzi handikoa, eta bueno, ba poliki poliki jendea ezagutza baina, eta a ber, geixo hori baina. Eskerrik asko. Zuri. Bueno, Jesús Tapia, egun hon. Zeu zara Dolmenen ibilbideko induzketen arduraduna. Hemen zabizten gainean iruaz geroztik. Eluzu inguruan gare, Bergaran, baina esan digun hau dela Dolmenen ibilbideko beste atia. Bai, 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 oso da, pues, ibilbide horren mutur bat, eta zireten kasu eta dian bat ikan, lana da, tumulua ondo-ondo garbitu, harritxak, tumulua osatzuten harritxak erabat azeleratu, agerian utzi, eta egin ikusi kamaran nola daun. Eta kamaran piezak, bat egin zuntxituta daula, pieza batzuk aterata eta muntuta, eta ikusi nahi dugu, dokumentatu nahi dugu, zer den bento biten genbitu dana, eta falta zaizkigun piezak, isolatutan zaizkigun losazatiak eta nuntzik guazten jatorri batean. Berriro montatu alizateko, gutxinez planteatzeko nolako basan. Bueno, agertu dira zurrak, zeramika busketak, onedanak azterten gure dira bero, datazioak eta barrak egiteko. Bueno, saietuko gara, baina egia da, zurra konservatu dela, baina datatu alizateko konservatu behar du, batzuk, ekologen dut behar du, eta askotan. Gure egin beharra da, aurtengo asmoa da, Agerri buru, argitu eta garbitu da ikustea, Frantses Bason ere esatuko gara, gero goiko zabuan ere bai, eta irukurutzetan falta zaigu, pues, bueno, pues, ateratako lurrak eta pues, pixkat txukundu. Hola, ikusita, ba, igual, komeni zaigu, pues, irukurutzetan joitotzea, igual dio nakin, ja, zioa jorrero, eta ikusiko da. Bai, baina gure asmoa da, pues, gutxinez ustailan ostera hartan, bendan egitea, honekin bukatzean, pues, seguraski, Frantses Basoren izango dira, baina bestela, zaguarekin, edo, hori aurten. Aurten, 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 bueno, gorko bixi.
dituenak eta ibilbidean berri ematen dituenak. Hortzatik aparte, ingo dana da, daren dolmen guztien señalizazio berezi bat, eta ondoren be, babes neurriak hartuko dira, ba, dolmenak ezitu eta babesteko, bai pertsonegeren aldetikan, baita animalien aldetikan, ba, kalterik suertatu ez daitezen. Eta hori da, ba, bueno, azken finean, ba, oin burutzen dabiltzan induzketa lanetatik aparte, bizita giatuetatik aparte, aurten burutuko diran lanak, ba, bueno, ja, bizkat proiektua gauzatzeko eta borobiltzen bateko. Azken finean, ba, bueno, aurreko urtean lortutako Eusko Jaurlaritzari eta Foru Aldundiari lortutako diru laguntzeri esker, ba, bultzada handia suposatu dau ba, proiektua aurrera eruan alizateko, eta diru laguntza hori esker, ba, bueno, induzketa lanak, bizita giatuak, folleto berria eta señalizazioa, ba, babes neurriak eta mikrosait bat ere ba, bueno, lantzen gabiltza, azken finean, ba, bueno, herritarrek eskuragarri izan ditzaten dolmen guzti hauen elementuak, eta ba, bueno, ideia zehatzago bat izan dezaten zelakoa zain ibilbidea eta bai konkretuki dolmenak. Eskerrik asko. Zeuri. Bueno, ba, induzketetan hemen voluntai solanak eta dituekin batera hementxe da Eva. Bai, kaixo, Galemisa enpresako kidea da. Izan be, zeuen zeregina baina induzketetan jardun biharrian arkeologia lanak egiten unitate didaktiko batzu prestatu diozu ez da? Bai, hori da, pixkat Soraluze Elgoibar eta Bergarako ikastetxetako ikaslei dolmenen ibilbidea ezagutzera emateko, eta hemen egin dieni aurkikontzak eta hori pixkat ezagutzera emateko, eta DBGSak enkargatu dugu unitate didaktiko batzuk egiteko, eta hemen txegabiltza pixkat informazioa biltzen, eta ikasleen gana zer helarazi dezakegu aztertzen. Eta hori gainera epe motzera begirako proiektu bada, ezta? Bai, idea da hau da ondoren ja ikasturte berriekin irai aurrian ja martxan jartzea eskolekin. Edo zemaiako ikasli zuzendutako ekimena da, ero ja... Ez, aukeratu dugu lehen hezkuntzako 6. maila eta 2. hezkuntzako lehenengo maila, ikusi dugulako kurrikulumarekin lotura zuzenena adin horretako ikasleekin daukala, eta bueno, kontzeptu horiek eta maila horretan lantzen dielako. Eskerrik asko. Bai,